Hola, Joseba Rodríguez naiz, Mendizabal ikastetxeko irakaslea, eta bideo honetan azalduko dugu nola editatzen diren bideoak Premieren. Lehenengo pausua kamera ordenagailura konektatzea da. Zintan grabatuta ditugun irudiak ordenagailura pasatu ahal izateko. Behin kamera konektatuta eta piztuta, play edo VTR posizioan, programa zabaltzen dugu. Inicio programas Adobe Premiere. Garrantzitsua da kamera piztuta izatea programak lotura egin ahal izateko. Programa zabaltzean existitzen den proiektu bat irekitzea ala proiektu berria sortu nahi dugun galdetuko digu. Bigarren aukeratu eta DVPAL estandar 48 kilohertziotan jarri parametroak. F5 sakatuz kapturako lehioa agertuko zaigu. Honetan, sarrera eta irteera kodeak zehaztu ditzakegu, edo zinta playen jarri eta kaptura zuzenean egin. Musika sartu nahi badugu, Premierera importatu behar dugu. Menu artxibo importar. Eta timelinera eraman. Montaia egiteko behar dugun materiala daukagunean, timelinean antolatzen dugu musikaren erritmoa jarraituz. Azkeneko pausua proiektua esportatzea da. Menu artxibo exportar. Abi artxibo egingo dugu ordenagailuan erabiltzeko bada, edo MPEG-2 DVD egin nahi badugu. Bueno, espero dut ikusi duzuen bideoa gustatu izatea eta probetxugarria izatea. Agur! Laburbilduz, hauek dira pausurik garrantzitsuenak. Kamera ordenagailura konektatu, fireware kablearen bidez eta piztu. Adobe Premiere exekutatu. Proiektua konfiguratu DVPAL estandar 48 kilohertziotan. F5 sakatu edo menu artxibo kapturar. Erabili behar dugun musika importatu. Timelinean edizioa burutu. Esportatu nahi dugun formatura.